Zubietako fiesta ziti gara, estrenatuko dugu. Aurkezpena egiten hastian egiteko dut zain, ez dut zerrekarrik prestatuta, baina, bueno, bai, turtatu gara zizioak, bai. Zubietako alkate gisa esan gara daukat, Zubietarren ordezkari bezala, egun handia dela Zubietantzako, Zubietako urzikinak eta biltzen dialako. Esan dezakegu gaurtik aurrera, Zubietan ez dela isuri zikinik egingo, eta hori pozgar jada denontzat. Eta, bueno, aldarrikatuko nahiko nuke, eskertzen egula Zubietarrok Añarbeak hemen egin duen apustua, hemen egin duen inbertsioa eta egin den lana. Eta espero degula, Zubietan ura naturako elementu bezala zaintzen den bezala, zaindu ditzagula baita ere mindik aurrera gainontzeko naturako elementuak. Diala gure mendiak, edo diala gure airia eta diala gure baratzen. Eta hoxe da, esateko daukadana, entza emango joet Marijedi, entzako dena. Eskerrik asko. Esan duen bezala gaur jartzen dugu martxan Aizpurua ponpa estazio hau. Eta honekin lortze duguna da ur hondakin guztia sortzegena Zubietan bialtzea Loiolako araztegira. Ez da presiso zapie, oinarte botatzen ziren hondakin ur guzti horiek botatzen ziren ibaire, eta ez da presiso zapie ze ondura ekarriko hon bai bertako flora, bai bertako faunarentzako eta herriarentzako. Orain dela 9 egun ospatu genuen uraren nazioarteko eguna. Eta urtero, egun hori ospatzea lema baten azpian, eta urten zen ur hondakinak jaistea, izurtzea, eta izurtzegenien itxesoa hori baita depuratu da izurtzea. Eta esan dezakegu oso harro, Añarbek lan hori egin duela. Añarbek eta Añarbek betetzeben herri guztik. Ze Zubieta da Donostiko azkeneko auzoa gelditzen zena, oraindiken horia ibeire botatzen zituna bere urrondakinak, barrio txiki batzuek ezapilebe aginan gelditzela zerbait, ere inosun zerbait gelditzela, oraindiken ibeire botatzen gena depuratu gabe, baina ia ja bukatzen ari gara. Eta hau posible izan da, ze oindala urte bete, hemendiken hurbil, jarri genuen martxan horia Uzurbil beko azpizistema. Hemendiken, estaziontatiken area jongo urak eta handiken kolektoren bidez iritsiko ie Loiolako araztegira eta han depuratuta itsasoa bialduko ie. Baita ere, azpimarratzen nahi nun, egin dugun eraikina. Eraikinan pixke zaitu da bai estetika, bai itxura pixke, ze ikusten dugun bezala landa inguru baten gaude, eta irutzen zikun hori ere gaina alkateak ezkalta bai Zubietako, Uzurbilekoek, Donostikoak ere bai, pixke-pixket estetika mantendu bertzala eta zerbait kontun hartu bertzala. Eta, irutzen zaigu zerbait nahiko txukuna nahi dudala, aparte ere egingo un lana. Como decía, hoy vamos a poner en marcha. Eneko, Jose Mari, Enrique, ongietorri guztiok, agintari eta kazetariok, gaur egun handia da Zubietarentzat, egun handia da Usurbilentzat eta hala izango da seguru asko Donostiarentzat ere. Ez zate biltzake jatuko alkate gutxi daudelako. Nek ez topatuko duzue eraikin bat inauguratzeko, eraikin horrekin zer ikusia daukaten ez bat, ez bi, 3 alkate baizik. Eta hori horrek badauka bere azalpena, beste momentu baterat utziko dugu, baina Zubieta izan ere badakizue herri dan, baina udalerria ez dan egune badala, eta beraz horregatik gaude hemen, bi udalerrien ordezkariok eta herriko ordezkari nagusia. Esaten nuen hasieran egun handia dela guretzat, izan ere, eta pixka bat nostalgiko jarriko naiz, batzuk hemen inguru honetan bizi garenok ezagutu baitegu hori ibaia oso bestelako egoera batean. Dela urte batzuk, gu eginen garaian ezagutu genuen ibai hau, herrio hau, bertara inguratzeko moduan ere etzela. Iratx izugarria zeukan, sekulako egoera tamalgarri batean, kasik esan genezake ibaia zala toki debekatu bat bertara inguratzeak ere kutsadura ekartzen zuelako. Eta hori da guk jaso genuena, gure une garaiko bizikitzuna horiek,
badaukat sentsazioa, badaukat irudipena, neurri batean behintzat gaurko ekitaldi honek eta gaur bezala askoz ere testuinguru orokorrago batean egiten ari diren ekitaldiek nolabait ekartzen dutela guk gure ondorengoei utziko diegun legatua, utziko diegun ibaia bestelako izango dela, ezta? Eta horrek halako sentipen gozo bat eragiten du. Eta iruditzen zait pauso txikiak direla, baina dena batera, ari garela neurri batean, baliabide natural, baliabide ekologiko bat berreskuratzen, eta esperantza daukat, nire aitonak esatezun hemen igari ikasi zuela, ez dakit nire alabek, baina nire alaben alabek behar bada hemen ikasiko dute igeri, eta hori guretzat oso pozgarria da. Esan nahi dut baita ere, proiektu hau, testuinguru orokorrago batetik ikusita, Usurbilek eta Donostiak eta Zubietak dauken egitasmo, nola esango nuke, ekologiarekin lotutako egitasmo baten barruan ere kokatu daitekela, eta aipamentxo bat baino ez bete egingo, oraintxe bertan ari gara hemen Zubietan energia plan bat aztertzen eta garatzen, badau hitzarmen bat hiru kideon eta lanbide eskolarekin batera, eta horrekin esan, ekologiarekiko konpromisoak ezin dute izan egun bateko kontua, baizik eta etengabean eta beti presente eti behar dugu lehen Jose Mari oso ondo esan duen bezala. Beraz, eskerrik asko eta segi dezagun bide honetan. Simplemente recalcar dos... Eskerrik asko, Xabier. Egia esan, niri bereziki atsegina suertatzen zaik horrelako gauzetan egotea eta hiru alkate egotea. Eta hori horrela da, iruditzen zaitu dako, bat, Zubieta sentitzen dute dako, baita ere gure hiriaren parte, baina daukan berezitasunarekin. Eta horrek aberastasuna ekartzen dio ere gure hiriari. Eta gainera baita ere gauzak egiteko beste modu baten proba izan daiteken lekua. Bi hirik, bi herrik daukagulako zer esana eta zer egina eta hor erronka ere, elkarren artean ulertzen saiatzeko. Alde horretatik, benetan, uste dut gauza politiak eta bide politia izan dezakegu aurrean. Baina, guazen gaurkora, gaur gatoz hain zuzen ere Donostiari dagokionean behintzat, gure sarea ixtera, nola baita esateko. Naiz eta, Ainar beri oraindik falta zaizkion gauza batzuk, Donostian ja hori osatuta daukagu eta hori zoriontzeko modukoa bada. Hemen aipatu diran hobekuntza handiak suposatzen dituelako inguru giro aldetik eta bizitza kalitate aldetik ere bai, jakina. Baina nahiko nuke azpimarratu aspektu bat, orain da denbora gutxi nazioarteko uraren eguna ospatzen genduen hartan, Monpasen egon ginen, bezperan, eta han esate gendun uraren depurazioaren gaian Donostiak bere ardurak hartzen dituela lurraldearekiko. Agian beste gai batzutan baten batek esan dezake ez duela beti horrela egiten, baina gai honetan bai, eta hori azpimarratu egin nahiko nuke. Nik ezagutu ditut ondo horiako ur zikinak, eta aipatu nuen egun hartan ere txikitan aitaren baserrira joaten ginean horian barna, bide guztian ikusten genuen zertzen ura, Tolosako papelera guztiak eta danak. Hori nola aldatu da azken urte hauetan, eta hori danak Donostia ez den beste herri batean bukatzen zuten itsasoan, ez? Gaurkoan hemen ixten den ziklo honek horiek danak ekidin eta Donostiak ere bere gain hartzen ditu Monpasera eramanaz eta handik itsasoratuaz, ez? Horrek adierazten du diodan bezala, Donostiak ere betetzen duela bere ardura tokatzen zaion heinean da hori azpimarratu du nahiko. Muy brevemente decía lo primero. Venga, faltita ido. ¿Está? No hay trampa ni nada.